ikusmin handia zegoen sozialistek zer egingo zuten ikusteko. Hemen, Kataluniako parlamentuan sozialistek 20 parlamentari dituzte, horietako 15 zuzendaritzak emandako agindua betez, ezezko botoa eman dute, baina 5 disiplina botoa hautsi eta ez dute parte hartu bozketa horretan. Horrek esan nahi du Kataluniako sozialisten barruan sekulako krisia zabaldu dela. Hala ere esan beharra dago, gaur Kataluniako parlamentu honetan bozketa historikoa izan dela. Autodeterminazioaren aldeko agiria gehiengo osoarekin onartu da. 85 aldeko boto, 51 kontra eta 2 abstentzio. Horrek esan nahi du parlamentuak Katalunia bere etorkizuna erabakitzeko sobiraua dela esan duela eta beraz hori orain gauzatzeko bidea zabaldu da. Hauxe da gaur arratsaldean hemen parlamentuan batzuek eta besteek defendatu dituzten jarrerak. Konvergentzia Uniok, Eskerrak eta Iniziatibak adostutako subiranotasun aldarrikapena defendatu dute hiru alderdiek. Uriol Pujolek argudiatu du gaur bozkatu dutena ez dela estatu propioaren edo independentziaren aldeko aldarrikapena, demokraziaren aldekoa baizik. Aquesta és una declaració que radica a favor de la democràcia. I la democràcia radica sobre la gent i sobre el dret a decidir que té la gent sobre el seu futur col·lectiu. Sozialistek goizean iragarri bezala, ezezko botoa eman diote aldarrikapen bateratuari, agiri independentista delakoan. Que el Parlament de Catalunya declari de forma unilateral la sobirania del poble de Catalunya és apostar per la independència. PSSren baitan izandako tirabiren ostean, 5 parlamentarik ez dute parte hartu dokumentuaren bozketan, eta ikusi beharko dugu zein ondorio politiko dakarren. Alderdi Popularrak eta Ciutadansek ezezko botoa eman dute. Lo que usted está haciendo hoy es un pulso y un desafío al gobierno de España. KUP alderdiak baiezko boto bat eta 2 abstentzio eman ditu, subiranotasunarekin ados daudela adierazteko eta aldi berean bere jarrera kritikoa adierazteko.